Berriz ere, eta, bueno, hemendik orain da lau urte edo hasi ginela, PNV-k atera nahi duen RGIaren inguruko lege berria salatzeko, ze, behin eta berriro gabiltza esanez, borradore berri horrek izugarrizko aldaketak suposatzen dituela laguntza hauentzako, eta finean, ia, hauek izan duten perfila deusestea. Baina eta berriro, PNV-k berak esaten ari dela, diru laguntzak gorantza botatzen dituela borradore berri honek, eta hori ere, baina eta berriz basaten gabiltza, gezurra dela. Gauza bat da, orain artean jendeak kobratzen zuenaren diruaren, pixkatxo bat gehiago planteatzen dutela, baino lehendik ere esan beharra dukagu, RGI hori legez, SMI-a izenekoarekin erlazionatuta dagoela, horrek markatzen duela jaso beharreko diruko purua, eta oraintsu artean €100 baino gutxiago kobratzen dituztela familia horiek. Beraz, gorakadarik ez dago normala denez, eta guztia dira murrizketak, eta,